Ikasturtie ondo hasi dugu, martxan gauz, gure zereginetan zentraute gauz. Alde batetik, udaletxean eguneroko kontuek aurria eruten, batez be, hirigintzai eta zerbitzuei lotutako lan ezberdinek aurria erueten. Herriko kultur eta kirol eragile ezberdinekin osatute dauzen, kultur kontseilu eta kirol kontseilu martxan dauz honezkero. Hezkuntza eragileekaz, eskolagaz, guraso elkartiaz eta txatxilipurdi elkartiaz osatute dauen hezkuntza kontseilu ebe martxan daukogu, komertziantiekaz be egin dugu batzarra eta egiz izateko martxan eta gure zereginetan zentratuta gauz. Ikasturteko helburuei dagokionez 3 plano bereziko nuazan. Lehenengo planuen apur bat legegintzaldire begireko proiektu ezberdinen egoera, ez? Alde batetik usteot, sinesarreko etxebizitza sozialen eraikuntza bideratute geratu beharko zala, etorkizuneko anbulategi barrizegaz batera. Uste dugu be bai, Mainondoko kirolgune barrize zelan eta noiz ingo dan be argitute geratu beharko zala, eta azkenik Oreka komunitate energetikoen leloko instalazio fotovoltaiko usteot martxan ikusiko dugula ikasturte honetan. Bigarren plano baten argi daukogu azkeneko urtietan landu dugun bidetik jarraitute herriai entzuten jarraitu behar dugule. Eta uste dugu batez be 2 eremu zehatzetan, 3 eremu zehatzetan inbar dugule ariketa hori gure partetik. Alde batetik, gure dugu herriko jente nauzizegaz berbain, banan gure dugu egon Otxandilloko edadeko jentiaz, bakotxak dauko zen beharri zenak eta eguneroko sentipenak guk ondo ulertzeko eta horren arabera etorkizunera begireko soluzioak planteetako. Eta beste alde batetik, uste dugu bai gaztiekaz eta baite herriko nerabiekaz be entzuketa saio bat egin behar dugule. Ataratzen dugun ondorizue da, oinarte ez dugula asmatu euren errealidadera hurbiltzen. Askotan, planteau dugu zen ekimenak helduon ikuspegitik planteau dugu zela, eta nahi duguin entzuketariketa bat eurekin, euren realidadie ondo konprendi duteko, eta horren arabera etorkizunera begire alkarregaz dinamika ezberdinak martxan ipintzeko. Eta amaitzeko, herrigintzan perspektibatik begitute, uste dugu badauzela 2 gai aurten garrantzia berezile eduki behar da bena. Bai udalan partetik eta baite herrien partetik be bai. Lehenengue euskera eta euskeran erabileran sustapena da, eta bigarrena feminismoei lotutako dinamika eta iniziatiba ezberdinek. 2 eremu hauetan be, gure proposamenak ipiniko dugu mahai gainean eta elkarlana bultzatuko dugu eragile ezberdinekaz. Urtie amaitu bitarteko zereginek? Alde batetik, 2023 begire hartu genuzen konpromisuek eta definitu genuzen proiektuek gauzatzie, eta bestetik, 2024ko lehentasunek, plangintza eta horri lotutako aurrekontuek ondo zehaztie. Zentzu horretan, proposamen bat osatzen gabiz, urrizen zier herriko eragile ezberdinekaz konpartiduko dugu, ekarpen ezberdinek jaso alizeteko, eta urtia amaitu baino lehen hau, azaroa bukaeran edo abenduaren hasieran, herri batzar zabal bat deituko dugu, gure daben herritar oron ekarpenak jasotzeko, eta horren bueltan, jasotako iritzi eta ikuspegi ezberdinek 2024ko plangintzan eta aurrekontuetan zehazten saiatuko ga. Zentzu horretan, herritarrei bihelduko tzauen mesue da parte hartzeko prozesu guzti honetan, euren ekarpenak, euren ideiak, euren zalantzak eta euren kritikak ongi etorriak izango dizela, gu entzuteko eta euren errealidade ulertzeko prest gauzela, azken baten oso argi daukoguleko herri alkarregaz eraiki behar dugule, hori darako etorkizun konpartidu bat eraikitzeko modurik onena.